garai bateko eta oraingo bizimoduak. Orain aitona amone bere bilobekin egoteko denbora gehiago dute. Lehen ordean lanean egon behar ziren denbora guztian, eta lana baserretan egiten zen. Orain jendea ordu guztietan teknologiarekin jolasean edo lanean dabil. Honek ondorio asko ekar ditzazke, ikusmen kalteak, gaixotasunak, bizkarrezurreko mina. Beraz kontuz, gehiegi ez erabili.